Hona hemen infantil eta kadete mailako arraunlariak. Infantilen entrenatzailea Ibon Aldabalde truku dugu, eta kadeteena Angel Odriozola. Gu infantil mailako arraunlariak gea, ni Manol Izagirre da bea Iraitz Kordero. Zuek infantil mailako mutilok zein izan dira lortu dituzuen emaitzik txalogarrienak? Ligako 7. jardunaldian Getaiko estropan lortutako trofeua. Lehenengo bakin genula, kostapeda hori joan horretik. Gero ere bai Gipuzkoako txapelketan laugarren genuen da Euskadikoan de bai. Nolatan hasi zineten arraunean? Ni deporte bat bilatzen hasi nintzen da, futbola eta honeketzin konbetitzen da. Imanolek esan zian behin probatzeko eta hori da, probatu nun da, gustabentzitzean, galitu naiz. Kirol bat nahi nunin da enekin zeba, da hasi nintzen arraunean probatzeko da, gero gustau zitzaiten da, jarretu nu. Kirol gogorra alda? Hombre, zerbait gogorra baina aguantatzea. Zer nahiago duzue arraunean? Ibaian ala itsaso zabalean ibili? Itsaso zabalean hobeto, olatuak da. Gora eta bera jutezea, itsasoan ibaian berri izan lasa eta hogehienetan da. Ez da, olatu ikan ez da ezer ez eso. Zaila alda arraunean ikasten? Ez teknika eta ikasi berituzu, baina geho demorakin. Berdin alda baborrekoa edo estriborrekoa izatea? Zerbait ezberdina da, baina jendeak geho biletatik goitzea da. Ikasi arte. Nola izaten dira entrenamenduak? Astian 4 aldiz eta gutxi gora bera ordu bete uretan. Etortze beha, aldatze data hori, eta ureta, bolta eta etxea. Dena ez da tostako arrauna. Aulki mugikorrean ere ikasteko eta lehiatzeko aukera ere badute. Eskif modalitatean Imanol Gipuzkoako txapelketarako prestatzen. Gehiago nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta eman, ban, akabu